Familiatik datorkio Ramon Serrasi argazkigintzarako zaletasuna. Aitak argazki makina bat zuen, artean etxe gutxi batzuetan ikusten ziren garaian, eta berak Ramonek zaletasun hori ogibide egin ezpadu ere, argazkiaren bueltan eman du bizitza guztia. Batean argazki makina zarrak bilduz, historiari erreparatuz eta argazki makinaren aurrekari diren gailuak aztertuz, erosiz, zainduz, argazkiak atereaz, nola ez. Azkenean, urte luzetan biltzen joan den materialarekin eta argazkigintzari dion maitasun mugagabeaz, Zarautzen bere jaioterrian argazkiaren museoa irekitzea lortu zuen. Argazkiaren eta zinearen museoa. Fotomuseum, berak bakarrik ez, Leopoldo Zugaza ere bidelagun izan baitu bidaia honetan. Bizitza osoko lana Zarauzko etxe dotore honetan laburbilduta ikusteak hunkitu egiten du Ramon Serras. Satisfazio handi bat, ez da, esan, nire herrian, hau indala, ez da humailan, bakarra dala, ezatia, ba, bueno, hori atzenian satisfazio mila. Buruko minak ematizkiu, ez pentsa, hola, zerutik jetxian gauza badala. Zarauzko Fotomuseum argazki eta zinema museoan sartu gara. Badirudi horren beste makina, tipo, argazki eta historia ikusita galdu egingo garela. Ohartu gara gainera, argazki eta irudiak gure egunerokoa betetzen duten garai honetan, benetan ezer gutxi dakigula argazkiaren historiaz, aurrekari ez eta bilakaeraz. Eta kuriositate handia sartu zaigu barruan. Lehen begirada baten ikusten dugunak, atentzioa eman baitigu. Kanpoan Daguerreri egindako monumentu ere aurkitu dugu. Nor izan zen baina Daguerre? Azteko guk Daguerre aurrenen inventoria esan dezagun, fijatzen duna irudilea, daguerrotipo, horretik daguerrotipoa. Ba, jendiak Daguerre esatezu eta ez du ulertzen, baina guk garbi dakigu, Agerre, Daguerre, Daguerre nekuak euskalduna zala, eta ez gu bakarri bazidu, bemon, historian, fotografian jartzen nola bere aitako euskalduna zian. Eta orduan guk hori ez lagatzeko baztarrian, hor kanpuan, zarreran, monumentu bat dien jogu Daguerrei, eta urtero, agosto 19-an, zelebratzeu eguna internazionala argazki mundukoa. Laugarren solairuan hasten da bisita. Argazkiaren eta argazki makinaren sorreraren aurrekariak aurkitu ditugu. Gailu oso bitxiak kasu gehienetan. Irudia finkatzea lortzearen nahiak bultzatuta sortutako asmakizun paregabeak. Zutargi hau esaterako Napoleonen garaikoa da. Etxeren baten horrelako zutargi bat bazegoen, horrek esangura zuen, etxe horretan Napoleonen aldekoak zirela. Izan ere zutargiaren itzalak, Napoleonen aurpegiaren perfila irudikatzen du. Bertan aurkitu dugu ispilu zilindriko hau ere. Eta baita linterna magikoa. Zootropoa eta mutuskopio bat ere bai. Jo, amendaben aparatuak, bai, zootropuak, linterna magikak, itzal jabanezak, eta hoia 18 gizaldi bukaerako zian batzuek, aparatu batzuek, baina hoia nahi zuen danak irudia finkatu, eta mohimentua nola lortu leitekien, ez da? 1829 urtea da Luis Daguerrek daguerrotipoa jendearen aurrean aurkezten duenean. Ura izan zen, argazkiak ateratzeko jendaurrean ipini zen lehen prozedura. Argazki munduan hasieran dago nieze izan zala aurrenengoa, baina segitu unitze da Daguerrekin. Nieze hiltze da eta Daguerre 1829an jartze du jendien aurrian, ez daguerrotipua, ministro frantsesa, ministro Aragokin eta niezen semiakin eroste joe patentia eta mundu egin bat ditu. Daguerrotipoaren, zootropoaren, mutuskopioaren, linterna magikoaren eta irudia finkatzeko beste saiakera eta asmakizun guztien aurretik baina, kamara iluna deiturikoa izan zen argazkiaren garapena albidetu zuen gailua. Inflexioa zea da, kamara oskura. Kamara oskurakin bazakien, osea, Leonardo da Vinci eta ze hauek, ja ibiltze zuen kamara oskura, ibiltze zuen margotzeko. Eta bazakien, zulo bat egin da, osea, kuarto ilun batian, zulo bat egin da, kanpoko irudiura pasatze zala atzeko zehara.
Orduan, ordo, hasiera-hasiera kamara oskura do. Kamara oskura, eta kamara oskuran bidez, egeo proiezioare inda, eta zera, baina irudia egiteko kamara oskura da. Geo hor jarri zituen, lente obio, denbuak, tzak, aliatu arte, kamara digital arte. Dagerrek dagerrotipoa asmatu zuenetik, argazkigintzaren garapena lasterketa bat izan da. Denbora gutxian, makina eta modu berriak agertu baitziren irudia finkatzeko. Hirugarren soleiru honetan, teknikaren garapena azaltzen zaigu, era kronologiko eta argian. Kamera ilunetik hasi eta gaurko kamera digitalera arte, bertan daude dagerrotipoa, albumina, ambrotipoa eta beste asko eta asko. Bizitarekin aurrera goazen enean, bigarren solairura jaitsita, argazkigintzaren generoak ezagutzeko gela paregabea aurkituko dugu. Erretratua, paisaia, natura illa, landarta, arte kontzeptuala. Teknika ikusi dugu eta guain ikusiko dugu generoa. Genero barruan ba, ikusiko ditugu hemen erretratuak. Eta erretratuak, don generuak dia ia artistak, esan dezagun, argazkilariak izen badakaina. Erakusketa batzu egin duenak, o testimonio izan diala epoka batekoak, osea, hola preparatuta dozala. Eta arte kontzeptualaren, surrealismoaren, abstrakzioaren edota manipulazio generoen artean, Euskal Herriko argazkigintza antropologikoa ere bai. Ohiturak, usadioak, euren eguneroko eta indibidua zein kolektiboa bereizten duten ezaugarriak. Hau edia argazkilariak Euskal Herrian jaiuak eta bizi izan duenak eta lanare amen egin duena. Ez da, bueno, hauetako argazkilaria, bai Parisen egin zituen argazkila, beste leku batzutan, bai, baina hemen dauna, atzian dagoen lan hau, hemen Euskal Herrian finkauta dago, ezta? Ikusi legeke, ba, Sendia, Etxeberria argazkilaria, Felipe Manterola, Sendia o familia zertzan, esan dezagun sektor, aurrengo sektor primario, esan lehikena, bai, arrantza, bai, garilla ebakitzen, festak, Elkano festak, Antzulako moruana, ofrenda de las tres vacas egitean hor Naparruan. Orduan, claro, hauek ontzian, hauedanak, argazki hauedanak egiten, eta testimonia, eta guain bilatu da arxibo, bere arxiboak, bai, batzuek Bitoiko, esan dezagun, udalak dakanak, o diputazioak, eta bai, Gipuzkoako diputazioak, o Labairuk, dian arxibo hauedabek hor barruan. Guk egin deuna da erakusketakin, da gero hemen testimonioa jarri. Eta horrela, aurrekariak, bilakaera, teknika eta generoak ikusi ondoren, argazkigintzak izan eta dituen aplikazio edo erabileratara pasatuko gara. Lehenengo solairu honetan izan ere hori da aurkituko duguna. Argazkigintza inprimategiarekin batu zenekoa ikusiko dugu lehenik. Argazkigintzaren euskarri tradizionalak harresia eta papera izan dira. Aurrerapen teknologikoei esker baina, argazkia, bakarka edo testuekin, behar-beharrezko elementua da argitaletxeen produkzioan. Argazkigintzak zientzian dituen aplikazioak ikustea ere oso interesgarria da. Izan ere, zientzia eta argazkigintza oso lotuta daude gaur egun. Medikuntzan esaterako ikerketa eta diagnosiari dagokionerako askotan erabiltzen da argazkigintza. Bestelakoetan ere bai, izaki bizidun edo bizigabeak, lurrazpiko edo urrazpiko argazkiak, elementu mikroskopikoak. Horiek guztiak dira argazkiek zientziari egin dioten ekarpenaren parte. Fotokazetaritza da erabilera horietako beste bat. 1880an New York Daily Graphic delakoak semitonodun lehenengo argazki ilustrazioa argitaratu zuenetik, argazkigintzak prentsan izan duen presentziak ez du etenik izan. Argazkigintzak arkitekturan izan duen garapena ere ikusi ahalko dugu. Eta argazkigintzaren historiarekin batera, zinemarenaren zati txiki bat ere bai. Lumière anaien zinematografoa, Thomas Alva Edisonen kinetoskopioa eta beste hainbat.
Horra bada argazkigintza eta zinemaren gainean ikertu eta ikasi gura duenarentzat toki paregabea. Estatuan ez da gorrelakorik eta Europan erreferente da. Erakusketa iraunkorraz gain, aldi bateko erakusketak ere egiten dituzte fotomuseumen, argazkigintzaren mota askotako agerraldien laburpen bat erakusteko asmoz.